Getxoko zurrumurrurik ez online topaketak atzera begiratzeko aukera eman digu. Gure historiaz kontzientzia hartu dugu eta 2013 urtetik elkarrekin bizi, egin eta eraiki duguna balorean jarri dugu era kolektiboan gure zurrumurrurik ez etorkizuna diseinatzeko. Denboraren lerro honek gertaera nagusienetako batzuk biltzen ditu. Gogoratzen dituzue? 2013an Getxoko udalaren inmigrazio eta kulturartekotasunaren unitateak zurrumurrurik ez Getxo izeneko sentsibilizazio estrategia bat bultzatu zuen. Egitasmo honek kulturartekotasuna, herritarren integrazioa eta diskriminazioaren kontrako baloreekin bat egiten duten pertsonen eta elkarteen sare bat osatzeko helburua izan du. Urte honetan, lehen oinarrizko prestakuntza eskaini zen eta ondoren udalerrian 7 zurrumurru hedatuenak identifikatzeko hausnarketa prozesu bat sortu zen. 2014 urtetik aurrera, zurrumurrurik ez sareak beste urrats bat eman zuen eta inpaktu eta sentsibilizazio ekintzen diseinurako 4 lantalde sortu zituen Getxoko espazio desberdinetan eragina izateko. Adibidez, Getxo folk jaialdian, nazioarteko skate txapelketan edo komiki azokan. Hurrengo urtean, 2015ean, zurrumurrurik ez ekintza topaketa ospatu zen eta jatorri desberdinetako 15 elkarteen arduradunak bildu zituen. Asteburu oso batean zehar, prestakuntzak, hausnarketak eta kulturartekotasuna zein bizikidetzaren aldeko proposamenak partekatu ziren. Horrez gain, urte berean, Angelika Dazekin batera, Humanae sormenezko prozesua jaio zen, azalaren kolorea eta nortasunaren inguruko gogoetak sortuz. Zenbait getxotarrek argazki saioetan parte hartu zuten eta 2016ko martxoaren 21ean, arrazakeriaren kontrako nazioarteko egunean, horma irudi baten bidez, euren argazkiak erakusteko aukera izan zuten. 2016 urteari hasiera emateko Anti-Rumors in Motion ospatu zen. Horren ostean, herritarrei zuzendutako oinarrizko prestakuntza bat eskaini zen, eta baita administrazio publikoetako langileei zuzenduta ere. Bestalde, zenbait mintegi espezifikotaz gozatzeko aukera izan genuen. Proxy behatokia edo Rafa Cresporena gogoratzen aldituzue? Urte honetan ere, ZAS zurrumurruen aurkako sarearen aurkezpen ofiziala izan zen. 2017an, Getxon gazte topaketa antolatu zen, Bartzelona, Bilbo, Cartagena, Donosti, Iruña, Sabadell eta Tenerifeko hainbat gazterekin. Guztira, zurrumurru arrazistarik gabeko gizarte bat eraiki nahi duten 50 gaztek parte hartu zuten. 2018 urtea, trantsizio urte bat izan zen, indarrak hartzeko eta partaidetza proiektu hau mimo zaintzeko aukera eman ziguna. Eta 2019an zehar berrindartze prozesu bat gertatu zen. Villamonte kulturetzean, prentsaurreko baten bidez, Freskue estudioko peiok diseinatutako loroen egitura aurkeztu zen. Eta horren ostean, ikusgarri egon zen Getxoko toki desberdinetan eta metro geltoki askotan. Urte honetan, Romo kulturetzean oinarrizko prestakuntza bat eskaini genuen. Hileroko bilerak ospatu genituen, ekintzak eta mintegi espezifikoak ere. Hoien artean, adibidez, top manta eta salmenta ibiltaria, giza eskubideen urraketa hegoaldeko mugan, feminismo islamikoa edo bidaiderik gabeko adingabeen egoera aztertzen zuena. Eta 2020a urte berezia izan da guztiontzako. Gure egunerokotasuna guztiz eraldatu da eta arlo digitala nagusitu da azken hilabetetan. Hori dela eta, martxotik, zurrumurrurik ez estrategiak digitalizazio prozesu bat garatu du eta online tresnez lagunduta bilerak, ekintzak, mintegiak eta baita urteko topaketa ere ospatu ditugu. Indarrak badauzkagu denon artean bide hau eraikitzen jarraitzeko. Balzatoz gurekin?